Haur eskoletan sartzeko oinarrizko tutoriala. Tutorial honen xedea lagungarri izatea da Nafarroako haur eskoletarako onarpen prozesuan. Gida hau eta tutoriala orientagarriak dira, besterik ez. Edozein zalantza edo erreklamazio honako araudi honen arabera argituko da. Onarpen prozesu hau pantailan ikusgai duzun datetan jaiotako haurrendako da. Zure mugikorra edo ordenagailua erabili dezakezu eskaera egiteko, edo laguntza eska dezakezu. Kontsultatu zure herrian non eta noiz jaso dezakezun aurrez aurreko arreta. Agiri hauek eduki behar dituzu, eskaneatuta edo argazki formatuan. Zuk zeuk egiteko behin-behineko izen emate eskaera, edo bestela, zure laguntza zentrora eraman. Nahitaezko agiriak. Eskatzailearen, ama, aita edo legezko ordezkariaren, nana, atzerritarren identifikazio zenbakia, pasaportea, familia liburua edo jaiotzak ziurtagiria, oraindik jaio ez diren haurrendako, aurrikuspenen arabera aurra noiz jaioko den egiaztatzen duen mediku txostena. Puntuak lortzeko behar diren agiriak. Haur eskoletako ikaspostuak puntuazio ordenaren arabera esleitzen dira. Zenbat eta puntu gehiago eduki, orduan eta aukera gehiago izanen dituzu. Bat, datu ekonomikoak. Aitortzaileak. Familia unitatearen pertsona fisikoen errentaren gaineko zergaren aitorpena. Edo Nafarroan egin bada, hura kontsultatzeko baimena. Aitorpena egitera behartuta ez dauden pertsonak. Pertsona fisikoen errentaren gaineko zerga. Aitorpena ez egiteko betebeharrari buruz ogasunak emandako ziurtagiria eta familia unitateak izandako diru-sarreren egiaztagiria. Diru-sarrerak ezin badira justifikatu, egoera sozioekonomikoari buruzko zinpeko adierazpena eta gizarte txostena. 2. Hurbiltasuna. Errolda agiria edo orria. Lantokiaren enpresa ziurtagiria edo alta ekonomikoa jardueren gaineko zergan eta irekitzeko lizentzia, autonomoak. 3. Lan egoera. Bi gurasoen lan bizitzaren txostena, eszedentzia ziurtagiria edo ikasketa edo ezintasun ziurtagiria. 4. Ikasturterako eskolan matrikulatutako anai-arreben egiaztagiria. 5. Desgaitasun ziurtagiria, edo haurrarena bada kontsulta egiteko baimena. 6. Egiaztatzea genero indarkeriaren edo terrorismoaren biktima izatea. 7. Egiaztatzea gurasoetako batek edo biek haur eskolan lan egiten dutela. 8. Egiaztatzea familia ugaria izatea, edo baimena. 9. Egiaztatzea ikasleen familia harrera. 10. Egiaztatzea familia guraso bakarra izatea, edo baimena. 11. Egiaztatzea erditze anitzkoiz baten bidez jaio izana. Lehenbizi behin-behineko izen emate eskaera egin behar da. Online egiten da, eduka atariaren bidez. Gogoratu, laguntzarik behar izanez gero, aurrez aurreko arreta eska dezakezu. Kontsultatu zure herrian. Zure eskaera atari horretan sortuko da, eta hor izanen duzu eskura onarpen prozesu osoari buruzko informazioa. Tutorial honetan, jarri arreta urrats bakoitzean agertzen diren pantaila, azalpen eta oharretan. Pantailetan agertzen diren galdera ikurrek, egin beharrekoari buruzko informazio gehiago emanen dizute. Sarbidea eduka atarira. Klik egin eduka atarian, ikasleak eta senideak. Sartzeko erabiltzailea eta pasaitza behar dituzu. Edukako erabiltzailea ez bazara, klik egin klabe botoian. Klabe edo ziurtagiri digitalik ez baduzu, sortu dezakezu, edo aurrez aurreko laguntza eskatu. Klik egin menuko sinboloan. Ezkerreko 3 marra gorrietan. Hautatu onarpena. Behin-behineko izen emateak eta eskaera berria. Pantaila hau ikusiko duzu. Klik egin prozesuen zerrendan eta hautatu haur eskolak aukera. Bertan bete eskatzailearen datuak. Aita, ama, legezko ordezkaria. Garrantzitsua da helbide elektronikoa ongi idaztea. Izan ere, prozesuan zehar oharrak jasoko dituzu helbide horretan. Harremana botoian klik egitean pantaila hau agertuko da. Eskatzailearen eta haurraren datuak bete behar dituzu. Datu guztiak bete ondoren, gordetzeko edo ateratzeko aukera emanen dizu. Ateraz gero, informazio guztia galduko duzu. Gordez gero, eskaera sortuko da, eta edozein unetan aurkezteko epearen azken egunera arte, berriz hartu dezakezu hura osatu edo aldatzeko. Garrantzitsua. Ez duzu eskaera berria sortu behar. Berriro sartzean, klik egin editatu botoian. Bigarren pantaila, sarbiderako datuak.
Puntuazioa lortzeko aintzat hartzea nahi duzun ataletan klik egin beharko duzu. Klik egitean, bai aukera agertuko da. Horrek esan nahi du hurrengo pantailetan kontsultarako baimena eman beharko duzula, edo agiriak igo balora daitezen. Ikusiko duzu pantailen goiko aldean 5 urrats agertzen direla, behar izanez gero, mugitu horietan barna. Hemendik aurrera, sartzen dituzun datuak automatikoki gordetzen dira. Flash berde bat agertuko da horiek baieztatzeko. Pantailetan mugitzen zarenean edo ateratzean, zure datuak ez dira galduko. 3. pantaila, gehitu aukera. Nahi dituzun haurreskolen aukera gehitu behar dituzu. 6 gehienez ere. Klik egin gehitu aukera botoian, eta pantaila hau agertuko da. Haurreskolak hauen arabera iragaz ditzakezu. Herria, ikasturtea, adina, hizkuntza modalitatea edo egonaldia. Eskola berean hainbat aukera hauta ditzakezu, hizkuntza ereduaren eta lanaldiaren arabera. Behin iragazkia aplikatuta, hainbat aukera agertuko dira. Klik egin gehi ikonoan, zure zerrendara gehitzeko. Banaka gehitu ditzakezu. Bat baino gehiago gehitu nahi izanez gero, aukera katalera itzuli beharko duzu. Zerrenda egindakoan, lehentasun ordena aldatzeko aukera izanen duzu. Horretarako, klik egin eskolaren izenaren ezkerraldean agertzen diren gezi gorrietan. Aukera hori ere ezaba dezakezu. Horretarako, klik egin eskuineko aldean agertzen den gurutzean. Garrantzitsua. Jarri zure aukerak lehentasun ordenaren arabera. Lehenbizi gehien interesatzen zaizuna. Ez hautatu gustuko ez dituzun aukerak. Izan ere, horietakoren batean hautatzen bazaituzte eta matrikulatzen ezpazara, zerrenda guztietatik kanpo geratuko zara, baita itxarote zerrendetatik ere. 4. pantaila. Baimenak pantaila agertuko da, baldin eta 2. urratsean sarbide daturen batean klik egin baduzu, eta hura kontsultatzeko baimena eman baduzu. Gogoratu, desgaitasunen kasuan, haurraren desgaitasuna kontsultatzea baimenduko da, besterik ez. Pertsona fisikoen errentaren gaineko zergaren aitorpena kontsultatzeko aukera egonen da, baldin eta Nafarroan egin bada. Errenta aitorpena kontsultatzeko baimena ematen baduzu, baina ez baduzu aitorpenik egin edo Nafarroatik kanpo egin baduzu, ez da egonen kontsultarako daturik, eta atal horretan 0 puntu izanen dituzu. Hurrengo pantailan egoera ekonomikoari buruzko agiriak aurkeztu beharko dituzu. 5. pantaila. Agiriak. Hurrengo pantailetan nahitaezko agiriak txertatu behar dituzu, eta baloratzeko aintzat hartzea nahi duzunak. Baldin eta ez baduzu baimenik eman horiek kontsultatzeko. Gehitzeko, klik egin gehitu agiria aukeran. 6. pantaila. Laburpena. Pantaila horretan ikusgai izanen duzu une horretara arte egin duzun eskaeraren laburpena. Gogoratu eskaera aldatzeko aukera izanen duzula, eskaerak aurkezteko epearen azken egunera arte. Garrantzitsua. Prozesua amaitzeko, eskaera aurkeztu aukeran klik egin behar duzu. Atera aukera hautatuz gero, eskaera zirriborro egoeran geratuko da, eta ez da aurkeztutzat emanen. Eskaerak amaitzeko epea amaitzen denean, zirriborro egoeran badago, ez da baliozko eskaeratzat hartuko. Behin aurkeztuta, pantaila hau agertuko da. Ikusgai izanen duzuna, eduka atariko, onarpena, behin-behineko izen emateak atalean. Eskaera aurkeztu baduzu ere, behin-behineko izen ematea egiteko epearen azken egunera arte, aukera izanen duzu hura aldatu eta berriz aurkezteko. Horretarako, klik egin ikusi eskaera aukeran, eta hautatu aldatu editatu botoia. Eskaera zirriborro egoeran egonen da berriz ere. Aldaketa egindakoan, eskaera berriz aurkeztu beharko duzu. Egoera hitzaren azpian, zure eskaera benetan zein unetan dagoen ikusi dezakezu. Klik egin galdera ikurrean, eta egoera guztiei buruzko azalpena eskura izanen duzu. Zirriborroa, aurkeztua, erregistratua, agiriak falta dira, atzera bota da, deuseztatu da. Behin-behineko izen emate eskaera aurkeztutakoan, onarpen prozesuak aurrera jarraitzen du. Orain arte egin duzun guztia lehen urratsa da.
behin-behineko izen ematea. Oraindik ez zaude matrikulatuta. Ikaspostu eskaera baino ez duzu egin. Orain, egin beharreko hurrengo urratsak azalduko dizkizugu. Sartu zure eskaeran eduka atariaren bidez, eta urrats horiei buruzko informazio garrantzitsua agertuko da. Esleitutako puntuazioa, baremoa, behin-behineko zerrenden eta behin-betikoen argitalpena, itxarote zerrendak, bigarren urratsa, zuzenketak egiteko epea. Behin-behineko puntuazioa ikusteko sartu zure eskaeran eduka atariaren bidez. Uste baduzu ez dela zuzena, erreklamazioa egin dezakezu. Horretarako, bidali eskabide bat lehen aukera gisa hautatu duzun eskolaren entitate titularrari. Hirugarren urratsa. Behin-behineko zerrendak argitaratzea. Egiaztatu ea zure seme-alaba zerrendetan dagoen eta esleitutako puntuazioa zuzena den. Eduka atariaren bidez ikusi dezakezu, edo bestela, joan hautatutako eskoletara. Laugarren urratsa. Behin-betiko zerrendak. Egiaztatu behin-betiko zerrendak zure seme-alaba onartua izan den ikusteko. Eduka atariaren bidez ikusi dezakezu, edo bestela, hautatutako eskoletan. Onartu badute, eskolara joan behar duzu matrikula egitera ezarritako epe eta orduetan. Bosgarren urratsa. Matrikula eskolan. Joan matrikula egitera zure seme-alaba onartua izan den eskolara. Garrantzitsua, egin ezean, ikaspostua galdu eta onarpen prozesutik kanpo geratuko zara. Hau da, zerrenda guztietatik kanpo, baita itxarote zerrendetatik ere. Esleitutako ikaspostua ezpada zure lehentasunezko aukera, matrikula egitean hautatutakoa hobetzea aukera hauta dezakezu. Hau da, beste eskola batean onartua izanez gero, aurreko matrikulari uko egin beharko diozu. Seigarren urratsa. Matrikula egiteko bigarren eta hirugarren epea. Zure seme-alaba ez badute onartu lehen zerrendan edo matrikula egitean hautatutakoa hobetzea aukera eskatu baduzu, garrantzitsua da adi egotea hurrengo onarpen zerrendak ateratzen direnean. Badaude bigarren eta hirugarren onarpen zerrendak. Zure seme-alaba horietakoren batean onartu gisa agertzen bada, esleitutako eskolan matrikula egin beharko duzu ezarritako epe eta orduetan. Hautatutakoa hobetu aukera eskatu dutenek, eskola berrira joan beharko dute matrikula egitera. Gogoratu, egin ezean ikaspostua galdu eta onarpen prozesutik kanpo geratuko zara. Hau da, zerrenda guztietatik kanpo, baita itxarote zerrendetatik ere. Zazpigarren urratsa, prozesuaren amaiera. Matrikula egitean, aurre eskolako zuzendaritzarekin adostuko duzu zure seme-alaba zein egunetan hasiko den. Edozein zalantza izanez gero, jarri harremanetan eskolarekin. Zure seme-alaba ez badute onartu hautatutako ezein aukeratan, guztietan itxaron zerrendan egonen da. Ikasposturik libre geratuz gero, baliteke hurrengo hilabeteetan deitzea. Adi egon data gakoei eta helbide elektronikora iritsiko zaizkizu ogarri. Argibide gehiago hemen.